Maiatza bukaeran Eskola Kontseiluak familiaren eragina eskola errendimenduan aztertzen duen lana argitaratu zuen. Gaur emaitzei buruz edo guztiari buruz sortzen duen eztabaidari buruz ere hitz egingo dugu Aitor Etxarte Berezibarrekin, Nafarroako Eskola Kontseiluko lehendakaria eta gure kolaboratzailea. Arratsalde on. Baita zuri ere. Zer modu zaude? Primeran hemen, gai interesgarri bat dakarkigu gainera, gaur, así que... Gainera, bigarren zati bat 2016an aztertu zen ere, ez? Hori da, bai. Hau da, bigarren zati bat oso, esango nuke, metodologikoki oso lan handi baten ondorio bat. Beraz, bere momentuan argitaratu zen lehenengo emaitzen inguruko azterketa eta valorazioak eta orain dator bigarrena. Eta gainera hau nazioarteko mailan ere asko aztertu den zerbait da, baina orain berrikuntza da gure erkidegoan egin dela. Bai, hori da. Azken urte luze hauetan, hor bada hitz arraroietariko bat, gure ogibidean agian ezagunagoa dena, eta da ISEK deitzen dena, dela, gaur egun nazioartean erabiltzen den indikadore bat, dela indize sozioekonomiko eta kulturala. Indikadore honek egiten duena da nolabait aztertu eta objektibizatu ikasle bakoitzak, pertsona bakoitzak, bere testu inguru hurbilak dituen ezaugarriak, aipatu ditugun elementu sozioekonomiko eta kulturala kontutan hartuz. Faktore honek eragina handia erakutsi du ondoren pertsona bakoitzak duen ibilbide eskolarra eta akademikoari begira. Eta hori baliabideak direla eta zenolako egoera daukan etxean, ez? Hori da, funtsean aztertzen duena da, pertsona bakoitzak jaiotzez eta noski lehenengo haurtzaroan eta ondoren nolako bizi baldintza ekonomikoak eta kulturalak dituen eta susmoa izan dugu beti, hau ez da, gaur eguneko nobedadea, susmoa izan dugu beti faktore horiek eragina handia dutela. Aukera asko zabaltzen dituztelako edota kontrako egoera, muturreko egoera batean, esango nuke, gabezi asko suposatzen dituelako hainbat pertsonengan. Nolabait, ISEK honek egiten duena da, objektibizatu egoera horiek, hainbat ezaugarri hartuz, adibidez, zenbat liburu dauden etxe batean, edo interneterako konexioak, edo familia hortako gurasoek ikasketa maila duten, edo ze ogibideak, halako ezaugarriak hartzen ditu, eta horren guztiarekin sortzen du, aipatu dugun indize hau. Eta eragina dauka? Zalantzerik ez dago, hori nazioarteko ebaluazio askotan, gaur egun beti erabiltzen den elementua da, orain arte bakarrik hemen Nafarroan esango nuke nagusiki erabili izan da PISA hau, barkatu indize hau, PISA ebaluazioak egiterakoan eta aztertzerakoan, eta gaur egun garapen handiagoa du indizeak eta esango nuke beste hainbat elementuekin erlazionatzeko aukerak sortzen zaizkigula. Baina eztabaidak sortzen ditu. Bai, zalantzarik gabe. Indize honek erakusten diguna da, benetan badela esanguratsua, esan dugun bezala, pertzepzio subjektiboa ere, orain arte hori izan da, eragina duela baldintzak, haur batek, pertsona batek dituen baldintzak ondoren izaten duen ibilbidearekin. Horrek esan nahi du besterik gabe hori eragina duela. Ez du esan nahi inondik inora ere halako jaiotzarekin esango genuke, halako testinguruarekin, halako emaitzak sortuko direla, baina neurri handi batean egia da oso eraginkorra dela faktorea. Zer gertatzen da, gero eta gehiago dakigula ze punturaino eragiten duen faktore honek, eta hezkuntza sistema bat edo ikastetxe batek adibidez emaitza bikainek izango ditu, funtsean faktore honek suposatzen duenaren gainetik hobekuntzak proposatzen baditu. Hau da, oso izek altua, esango nuke oso baldintza sozioekonomiko eta kultural onak dituen ikasle batek. Hau da, bere esango nuke hurbileko giroa baldin bada ekonomikoki, ertaina edo goi mailakoa baldin baditu kulturarekiko eta hizkuntzekiko eta beste harreman oso aberatsa eta suposatzen da beti ere noski izek altua izango duela. Beraz, imagina dezakegu beti ere
emaitza akademikoak izango direla horrekin bat egiten dutenak, printzipioz, estadistikak hori erakutsiko liguke. Eta kontrako egoeran, okerrerako, bai? Hau da, faktore negatiboiek eragina edukiko zutela bere akreditazioetan, bere ibilbide akademikoan eta beste. Hori nazioartean gaur egun eztabaida ezina da, eta mahai gainean jartzen diguna da, hain zuzen ere, hezkuntza sistema eta oro har gizarte ekitatibo bat edo horren alde egiten badugu, hor faktore askoren gainean lan egin behar dugula, sortzez dagoen bereizketa hori, edo abantaila horiek, edo desabantaila horiek nolabait ekiditeko edo gutxienez gutxitzeko. Hori da, honen azpian dagoen eztabaida. Eta Nafarroara aplikatzerakoan ze aztertu da? Bueno, azterketa asko egin dira, ez da, ISEKaren kontura, azpimarragarria da, adibidez, Nafarroko Eskola Kontseiluak pasaden ikasturtean atera genuen aurreko ikasturtearen informean edo txosten horretan, lehendabiziko aldiz horren inguruan azterketa egiten dela, eta hainbat ezaugarri oso garbiak agertzen dira. Adibidez, ISEK hori 4 ataletan banatuko bageno, bekoena eta altuena eta beste bitartekoak bereiztuko bagenitu, oso nabarmenak dira adibidez, sare publiko edo pribatua edo itunduak nola banatzen diren 4 horietan. Laugarren, esango nuke, ISEK altuen maila horretan ez dago ikastetxe publikorik, bat bera ere ez, denak dira publikoak, barkatu, itunduak. Eta aldiz, aztertzen badugu ISEK basuena, 4 zati horietako basuena, hor nagusi dira, modu oso nabarmenean ikastetxe publikoak. Gauza bera gertatzen da, beste hainbat ezaugarri gurutzatzen baditu, adibidez, etorkinak. Etorkinen kopurua beti noski dago ISEK basuena dagoen horretan, eta ez da 5% iristen ISEK altua duten etorkinen kopurua gure hezkuntza sisteman. Edo eta errepikatzaileen kopurua. Errepikatzaileak beti ere agertzen dira ISEK txikiena, lehenengo ISEK tarte horretan dauden ikastetxeetan. Eta oso gutxi, iaia 5% ez da iristen, 4. tarte horretan dauden neskamutilak edo ikasleak. Beraz, gure hezkuntza sistemak erakusten ditu hor arrakala eta bereizketa handiak, dena dela esan behar da baita ere, Nafarroak estatuko halako azterketekin alderatuko bagenu, gurean, egia esan da, ekitate tasak altuenetarikoak dira. Horrek esan edo, handiak baldin badira ere Nafarroan antzeman daitezken bereizketa hauek, saren arabera eta beste, ez dela inondik inor ere iristen, beste tokietara iristen den punturaino. Baina, oso elementu esanguratsua da. Eta hori zergatik, ze ezberdintzen du Nafarroa? Garbi dago hor, zenbait elementu oso nabarmena dira, eta besteak beste, aztertu direnen arabera sareak. Sare publikoak badu Nafarroan eskolatzen du 60% baino gehiago, populazio osoari begira, diote derrigorrezko irakaskuntzan, sari itaunduak ez da iristen 40%, baina garbi dago batzuen eta besteen eskolatze moduak oso bestelakoak dira. Sare publikoa dago Nafarro osoan, sari itaunduak gehien bat ditu ikastetxeak handiak diren edo hirietan edo herrietan eta zer esanik ez Iruñerrian, eta gero garbi dago baita ere, aipatu dugun ISEK hori ikusita oro har, ez kasu guztietan, zer denetari dago bizareetan, hori ere esan behar da garbi, baina esango nuke oro har ikastetxe publikoek eskolatzen duten familien ISEK hori oro har baxuagoa da ikastetxe itaunduena, baina hori ere da guztio dugun pertzepzio garbi, ez da. Eta gero, hau beste gauza bat da, edo ere eragina dauka ez dakit, eredua hizkuntzari dagokionez, edo apuntatzen diren pertsonen ez dakit? Hori da, egin beharreko beste azterketa bat, baina esango nuke baita ere, hizkuntza ereduekin hori gertatzen dela. Hor ez dago inongo zalantzarik, zeharka ezagutzen dugulako errealitate hori. Baina gaur egun esango nuke hor badirela zenbait faktore, gaur egun hezkuntza sisteman, Nafarroko hezkuntza sisteman oso modu garbian eragiten dutela, hain zuzen ere, bereizteko ikastetxeak, beraien ISEKak,
eta beraien sarearen barruan duten errealitatea ezagututa. Beraz, esan dugun bezala, ezaugarri nagusia izanik ere ekitate tasa aski egokia dugula beste lurraldeekin alderatuta, esan behar dugu baita ere, gure hezkuntza sistemak erakusten duela hor, usturak eta mugak oso nabarmenak direla, eredu eta sareen artean. Eta baita ere, noski, hiri eta herrien artean. Eta honek, zuei ematen dizue erremintak adibidez, oraindik sistema hobetzeko, ez? Pentsatzen dut. Bai, esango genuke hor beti sistema ikusita, hau da, Nafarroko hezkuntza sistema bere osotasunean ikusita, esango genuke sistema eraginkorra dela, alik eta ekitateen aldera egiten badu, hau da, sorreratik ikastetxeek edo hezkuntza sistemak berak duen izekortatik gorako emaitzak eskuratzen badira. Hori, urtero edo segun ze ebaluazioak egiten diren, hainbat urteetan zehar egiten diren ebaluazioetan, kanpo ebaluazioetan azter daiteke eta horren jarraipena egiten ari gara azken urte hauetan, zen hemen ez da ere tradizioa ez da oso aspaldikoa, ez da orain dela urte gutxitik ona dugun esperientzia eta jakin behar dugu interpretatzen. Jakin behar dugu interpretatzen batetik, lehen esan duguna, diagnosi zuzenak egiteko, baina beste alde batetik, behin ikusita non dauden ekitate faltak, horren alde agertzeko. Zen errealitatea da ikastetxe batzuk oso modu eraginkorrean egiten dutela aurrera. Eta beste batzuetan ere oso izek altua duten ikastetxe batzuk ez dute aurrera egiten. Horrek esan nahi du, ez dutela hobetzen esango genuke aldez aurretik beraien ikasleek eta beraien kontestuak duen izek hortatik aruntzago. Beraz, hobekuntzari begira beste tresna bada, ez da tresna bakarri inondik inora ere, beste hainbat eta hainbat ebaluazio, barne ebaluazio eta hainbat faktorekin lotu egin beharko da, baina garbi dagoena da, beste egite hezkuntza sistema eta ikastetxeen zerbitzu hobetzeko ezinbesteko dela gaur egun eztabaida hauetan sartzea ahalik eta modurik sakonenean ere. Eta esan dugu hau lan baten bigarren zatia dela. Zein da ezberdintasuna lehenengo zati horrekin konparatuz? Esango genuke, bigarren honetan, orain argitara eman dugun publikazio honetan, pasaden astean zabaldu genuen ja, eta hezkuntza sistema osora iritsi da paperezko formatuan, eta badago baita ere gure webgunean digitalki irakurtzeko, egileek egiten dutena da proposamen bat, eta da gurasoen hezkuntza inplikazio indize bat asmatu dute, eta hor intuizio badago atzean, ezta? Intuizio horrek esan nahi du, lehengo harira bueltatuz, familia batek eduki dezake izek bat, esango nuke, hau da, maila sozioekonomiko eta kultural zehatz bat, baina garbi dagoena da, hori ez dela erabaki horra, faktore askok hor baitan daude, zer esanik ez eskola, hori ez dago zalantzarik, baina familia ere bai. Eta orduan egileek proposatzen dutena da, nolabait hori kuantifikatu, nolabait horri esango genuke tamaina objektibo bat eman, eta aztertu ze punturaino gurasoek hezkuntza sisteman duten parte hartzearekin, ez bakarrik hezkuntza sistemak aurrera egiten duen, baizik eta beraien seme-alaben esango genuke mailak ere aurrera egiten duen. Hori da planteatzen dutena, eta interesgarria da oso, ze azpian dagoena da inkesta bat, familiek bete zutena, oso inkesta esango nuke lagina handikoa, Nafarroko hezkuntza sistemaren tamaina ikusita, beraz, hor badago zer eztabaidatzerik, ezaugarri bakoitzaren atzetik. Eta adibidez ere, eskola kontseiluak kudeatzen duen moduan ere zenolako inplikazioa duten aztertu da, ez? Bai, beraiek hor planteatzen dutena da ezaugarri horrek, gurasoen hezkuntzaren inplikazioak estadistikoki manejatzeko eta halako azterketa kuantitatibo bat egiteko ezaugarri batzuetan esango nuke finkatu beharko zen aldez aurretik, zertan
egin dezaken bat edo zertan egin dezaken aurrera implikazio horrek familia eskolarekin, ezta? Eta bereik hor funtsean 5 elementu bereiztu dituzte, batetik komunikazioa. Hau da, familiak ze komunikazio harremanak dituen ikastetxearekin. Hor, eraskotakoak egon daitezke, tutoreekin, ez bakarrik tutorekin, bezik eta gainerako irakasleekin, edo orientazio zerbitzuekin, zuzendaritzarekin, eta beste. Hor garbi dagoena da, jakin daitekela, familia batek, noizero, zertarako, eta beste erabiltzen dituen komunikazio elementu horiek bere zeregina eskolarekin lotzeko. Hori bezala elkarlana, hau da, zertan parte hartzen duen familia horrek, zen hor aukera asko egon daitezke, adibidez, elkarlan horretan familia horrek agian guraso elkartean parte hartzen du, edo eta ikastetxeko eskola kontseiluaren jardueretan, edo bestelako taldeetan. Hirugarren bada konpromisoa. Hori modu diferentetan neurtzeko indikadore batzuk jartzen dituzte, baina elementu oso garrantzitsua da, ezta? Ze lotura subjektiboa sortzen duten familiek ikastetxearekin. Eta gero beste bi oso interesgarria bat apostasuna, hau da, nola bizi duten, esango nuke oroar harreman hori ikastetxearekin, zen hor egia esan da, denetarik aurki dezakegu. Familia askok, esango nuke, oso egoera, posgarri baten barruan bizi dute beraien seme-alaben hezkuntza prozesua, eta denetari dago ere, beste batzuk ez dute modu horretan bizi. Eta azkenean oso interesgarria den beste elementu bat, eta da itxaropena. Hau da, garbi dagoena da, familia guztientzat, seme-alabak direla etorkizunari begira baita ere proiektu bat, ez bakarrik, eguneroko bizitzan elementu klabe bat, hor esperantza asko daude jarriak seme-alabengan, eta orduan ze punturaino ikastetxeak nolabait betetzen dituen edo ez, berai dituzten espektatiba horiek, neurtzen da esperantzarekin. Beraz, faktore horiek erabiltzen dira, eta hori da gero, azterketa honetan lantzen dutena ikastetxe tipologia askorekin, eta emaitzak oso interesgarria dira. Adibidez, komentatu ditzazkegu. Bai, lehenik eta behin, nik esango nuke oroar agertzen den argazki positiboa da, oroar, esango nuke, horre egileek bukaeran 18 ondorio ateratzen dituzte, zehaztasun gehiagorekin elementu bakoitzean baloraz egiten dute, baina esango nuke hainbat konstatazio ere neurtuak gelditzen direla. Batetik, hezkuntza sisteman gero eta gorago jaten garen neurrian, hau da, ikasle gero eta adinagoa edo adin gehiago duten neurrian, hainbat faktoreen eragina erortzen dela. Garbi dago aurre hezkuntzarekin familiak eta ikastetxek oso lotura zuzena dutela, oso zuzena, eta hor gainera ez dago alderik ikastetxe publiko edo itanduen artean, esango genuke oroar satisfakzio maila, espektatibak, esperantza, parte hartzea, konpromiso oso handia dela oroar, baina aurrera egiten den neurrian hori erortzen doa. Eta erortzen doa gainera modu ezberdinean itaunduan edo publikoan. Esango nuke, sare itaunduan erortzen da, baina ez da erabat erortzen, esango nuke implikazioa eta parte hartzea eta moteldu egiten dela, baina ez oso modu nabarmenean, baina sare publikoan bai. Eta hori, aztergarria da, zen hor badago nolabaiteko lehen hezkuntzarekin aurre hezkuntzako jarraipen bat bada, baina bigarren hezkuntzari iritsita hor erori egiten da. Garbi dago hor komunikazio, espektatibak, konpromisoak, nolabait, beste modu batera planteatzen dira eta ahuldu egiten da. Hori nik uste dut oso gauza nabarmena da. Agian denok ere dugun pertzepzioa izan daiteke, ez da? Ez dakit, atzera begiratzen badugu, ez bakarrik irakasle garen, baizik eta... Bai, esperientzia pertsonala, bai. Hori da, esperientzia pertsonalak ematen du askotxo, argazki horrek, nahiko garbi erakusten duela benetan gertatzen dena. Baina gauza askotan ere bai, hor badira aldagaiak, adibidez, konpromisoa edo eta esperantzarekin, kuriosoa da baita ere,
gero eta izek altuagoa duten familiek parte hartzaile aktiboagoak direla prozesu guztietan. Ez da kasualidadea, ez da. Baina, esango nuke, familien artean formazio kultural eta akademiko gehiago dituztenek, aktiboagoak izaten direla, bai komunikazio bilatzen dutenean, edo eskola kontseiluetan, edo guraso elkarteetan motore dira, kasu gehienetan, eta beste muturrean, izeke basuagoa duten familiek askoz arrotzago ikusten dutela, ez informazioa, baina bai parte hartzea eta konpromisoaren inguruan. Baina baita ere, familia hauen artean, hori da agertzen dena, esperantzen inguruan kezka handiagoa dago. Zan nire nola baita hor, pertzepzioa da, beraien seme-alabentzako nahi duten hori eskuratzea zailagoa dutela. Eta, esango nuke dena nahiko koherentea dela aldez aurretik eduki ditzakegun hainbat pertzepzioekin, baina oso modu agerian agertzen dira. Besteak beste, ez da, adibidez, halako argazkiak. Bai, zentzua daukala. Bai. Hor, esango genuke, eta egileekin aurkeztu zutenean, pasaden astean eskola kontseiluan, egileekin oso solaz interesgarria eduki genuen bukaeran, azterketa da deskriptiboa, eta hor faltan botatzen genuen bereik ere, agian alde propositibo bat erantztea, ezta? Zen garbi dagoena da, bestelako ezaugarri batzuk ere aztertzen dituztela eta ondoristatzen dute besteak beste, gero eta implikazio gehiago duten familia horiek, bai konpromisoetan, esperantzetan eta beste, gero eta handiagoa den neurrian baitere, beraien ikasleen edo seme-alabengan eragina duela, eragina akademikoa duela. Hau da, errepikatzaile kopurua txikiagoa dela, esango nuke beraien espediente akademiko hobeagoa dela, hemen elementu asko dira gurutzatzen direnak, ezta? Baina, esango genuke hor bi gauza azpimarratzen direla. Batetik, familiek eraginkortasuna handia dutela, eta bigarrena, aztertu beharko genukela nola bultzatu familien parte hartze, esango genuke, eraikitzailea prozesu honetan guztian. Nik uste dut hor dagoela azken finean, azterketa honen ondoren, datorren eztabaida oso aberatsa eta interesgarria. Eta horretarako egiten da, ez bakarrik gauzak frogatzeko, baizik eta zer egin dezakegu horren aurrean, ez? Hori da. Hor adibidez, nik uste dut fenomeno askoren aurrean jartzen gaituela azterketa honek. Ezagutzen ditugun fenomenoak, baina, gero eta garrantzi handiago dutenak. Orain arte beti pentsatu dugu eskola eta familien artean hor oso harreman konplexua izan da, beti, gaur egun esango nuke gero eta konplexuagoa dela, baina harreman horretan beti egon dira mugak. Mugak oso garbiak eta harresiak oso evidenteak. Eskolak normalean bere lan egin du familiei bizkar eman da, eta oso abegikortasun gutxi erakutsi du familiak bere egiteko. Ez da kasualidadea, baina elemento simboliko eta fisiko asko daude. Ikastetxe askotan gurasoak ezin dira harresetik barrura sartu ikasorduetan, ikasordua bukatzen direnean bakarrik egon daitezke hainbat espazioetan, esango nuke patioetan eta lakoetan, baina eskolak bere lehenengo mailako espazio horietan, gelak eta aretoak eta beste, ematen du ez direla sekulan izan gurasoentzat, esango nuke salbuespen egoerak kenduta. Hau da, gerako bilera bat, edo ikasturte bukaerako halako emankizuna, edo emanaldia barkatu, edo. Horrek zer esan nahi du, hor mesfidantza egon dela, eta dagoela, nik uste dut, neurri handi batean. Aldatzen ari da, ez? Eta aldatzen ari da, hori da. Nik uste dut hor esanguratsua dena da, profesionalok gero eta gehiago ikusten dugula familiari gabe, ezin dela hezkuntza komunitaterik bultzatu, eta klabea dela hori neska mutilen garapenaren, bultzada emateko, eta familiek gero eta gehiago planteatzen dutena da, beraiek ere nahi dutela hor parte izan, eta parte esanguratsua. Familiek gaur egun gero eta gehiago ez dute eskatzen urtean behin edo bitan hor ez dakit bere
beraien inpronta sartzea ikastetxean. Nahi dute, egunerokotasun horretan, eragile aktibo bat izatea. Eta zorionez, Nafarroan ere bai, gero eta halako adibide gehiago ditugu, ezta? Modu oso ezberdinetan planteatzen ari da gaia. Esango nuke adibide bikain asko ditugula, hor badira adibidez Nafarroan hezkuntza komunitateak deitzen direnak, eta hor gero eta ikastetxe gehiago dira, eta oso proiektu parte hartzailea da, gainera hasieratik eta parte hartzailea, azken finean hezkuntza komunitateak bere osotasunean hartu nahi dituztelako eta gurasoek lehenengo momentutik hor sarrera dutelako egunerokoan, hau da, gelako eguneroko bizitzan, fizikoki ere bai, barruan egon, parte hartu, batzuetan inkluso protagonista izan, edo bitartekari izan, edo dena delakoa izan. Orduan, hori izan daiteke adibide bat, baina gero eta gehiago, nik uste dute, horma eta harresi horiek, irikitzen ari dira, zorionez, guztion aldetik antzematen delako, gurasoen parte hartzailea ezinbestekoa dela. Eta ez bakarrik ikastetxeak erabaki duen hori bideratzeko, ezik eta, lehen esan dugun bezala, komunidadearen zentzua gero eta ageriagoa delako egiten den oro. Eta hortan barei. Elkarrizketa bat da azkenean. Hori da. Eta hor pasatu gara egoera historiko ezagun batetik bestelako batera. Orain dela, zer dakit nik, 30 urte, arruntaena zen, irakasleak zeukan estatus profesional, eta esango nuke jakintza hori bestelako bat zela, ezta? Bere aurrean ziren familiak, kasu askotan, gure Nafarroan adibidez kokatzen badugu gaia, alfabetatuak ziren, baina ez oso maila handiko ikasketekin, akreditazio apalekin, gaur egun errealitatea erabat bestelakoa da. Gaur egun Nafarroko esango nuke gizartea eta gehien bat, noski, gaztea den gizartea, 25, 34, 35 urte bitarteko belaunaldi hori, hain zuzen ere, guraso diren belaunaldi horiek, goi mailako akreditazioa dute, bereziki emakumezkoen profila hori da, Europako emakumerik akreditatuenak ditugu, akademikoki, Nafarroan, ikaragarri altua da portzentaia. Unibertsitatea edo eta graduondoa dituzten emakumezkoen tamaina, beraz hor gauz asko aldatu dira. Ezin dira, hainbeste talento eta hainbeste aukera eskolatik bazterrean utzi, egin behar duguna da kontrakoa, ez da? Jakintza hori guztia, noski eskolara ekarri. Nik uste dut bideak hor landu beharko dira. Orduan, azterketak bide horiek ere irekitzen ditu, eta horren inguruan hausnartzen du edo hausnarketa sorrarazten du. Bai, sorrarazten du. Nik esango nuke hor, gainera, errezena, komatzen artean, ez daterik baldin badago, errezena dela, esango nuke, familia ertainak edo goi mailako egoera sozioekonomiko eta kulturala duten hoientzako hau ez da berria. Jakina dute, aspaldiko partez, hor beraien eragina seme-alabengan oso handia dela. Eta gero eta kontzienteagoa da gizartea, esango nuke segmento edo eremu horietan duten eraginkortasun horretaz. Hor, zerbait egitekotan eta egin beharko da, ezinbestean da, hain zuzen ere, esango nuke, zilegitasuna, berain burua zilegi ikusten ez dituzten familia askorengan, ze familia askok ez dira sentitzen gai hezkuntzan eragile izateko, parte hartzeko, proposamenak egiteko, eta hori dira hain zuzen ere, jakina, gabezik gehiago dituzten familia horiek. Nik uste dut zerbait egitekotan hezkuntza sistematik eta zer esanik ez hezkuntza sistema publikotik izan behar da familia horiei begira, asko direlako Nafarroan, bai? Eta horiek nolabait, gaur egun esaten den bezala, enpoderatu egin beharko ditugu, dira, modu autonomoan, baina baita ere laguntzak emanik, eta hor ikastetxetako profesional guztiek badute zer esaterik zalantzarik gabe, zen hor aukerak sortu behar dira, bideak zabaldu behar dira, erresa egin behar zaie, askorentzat zaila egiten zaien parte hartze prozesu horietan beraien ekarpenak egitearena, ez da. Hemen ekarpenak egin ditzake
garbi dago hezkuntza komunitatean edonork. Hau oso importantea da. Ekarpenak ez ditu egingo bakarrik, ez dakit nik, ez dakit, ama kardiologo horrek, eta egin ditzake jakina, bai, 1000 gauzetan, beraien seme alaben eguneroko lan horietan, kolaborazioak eginez ikastetxearekin eta beste, edo zeinek egin dezake, nekazariak ere bai, hori da, nekazariak ere bai, edo, en fin, bestelako zaintza lanetan aritzen denak ere bai, badu zer esaterik, eta noski, hoiek denak, ekarpen hoiek denak, ekarri behar dira eskolara, eta guztiok sentitu behar dute, bereziki egoera okerragoa duten hoiek, zilegitasuna dutela, eta badutela zer esaterik eta zer ekartzerik eskolara. Hori da nik uste dute azpian dagoen asmoa. Horrekin geldituko gara, ikusgai dago azterketa zuen webgunean digitalki. Hori da, hor dago, eta nik uste dute interesgarria dela. Oso modu trinkoan gainera eta grafikoan adierazita dago, beraz irakurgai interesgarria eta gehien bat eztabaidarako material nik uste dute aski atsegina dela. Eta berazgarria. Bai. Eskerrik asko Aitor gaur ere etortzeagatik, eta jarraituko dugu beste batetan, beste kontu ezberdinekin. Osongi, mila esker eta nahi duzuen arte. Ongi izan.